Kaixo ikasleo, gogoratu debatzen lehenengo mailan gaudela, bigarren unitatean, batzuetan urri, bestetan ugari. Hemen lehenengo saiaren teoria guztia duzue, aurreko bideotan lehenengo eta bigarrena azaldu nituen, kasu honetan tokatzen dena da, 3 eta 4 azaltzea. Bai? Galdetegiak zelan egiten diren eta galdetegien sarrerak zelan egiten diren azaltzea. Gogoratu galdetegia dela ikerketa estadistikoen elementuen artean datu bilketarako tresna bat, landu genduen hemen. Bai? Kasu honetan izango zen inkesta bat. Inkesta batean beti egongo da galdetegi bat. Helburuak, zeintzu izango dira helburuak. 3. adierazlearekin, hemen sarrerak egiten ikasiko dugu, eta helburua izango da, sarrera batean falta diren osagaiak identifikatzen ikastea, eta baita osatzen ikastea. Bai? Sarrera horretan falta dena osatzea. Horrez gain, bai? 4. beharrezko galdera egokiak egiten ikasiko dugu. Eta helburua izango da, ikerketaren helburua eta datuen antolaketak kontuan hartuta, galdetegien beharrezko galderak formulatzen ikastea. Goazen sarrerara. Galdetegia. Zelako izan behar da sarrera bat. Hemen dituzue, sarrerako osagai guztiak. Eta danak agertu behar dire sarrera egoki batean. Nik hemen sarreraren adibide bat jarri dut, baina kontuz, aukera asko daude. Nik hemen adibide bat baino ez dut jartzen. Goazen hau azaltzera adibidearekin. Sarreran osagaia, agurra, hasierako agurra. Kaixo laguna, adibidez. Aurkezpena. Eta hor, argi itxi behar duzue, nork egiten duen ikerketa. Ikastetxeko LH mailako ikasle talde bat gara. Hor ja aurkeztu duzu zure burua. Gero, ikerketaren helburua argi itxi behar duzu. Zertarako egiten duzun, inkesta hau. Eta gure inguruko ikasleen elikadura iturak zeintzu diren jakiteko, hemen dago, helburua, zertarako egiten den, azaldu dugu. Baita, eskaera, eskatu egin behar diezue, inkesta hori betetzeko, eta baita galdetegia betetzeko modua, zelan bete behar dan inkesta hori. Horretarako, bete mesedez ondoren agertzen den galdera sorta, eskaera, zure egoera egokien deskribatzen duen erantzuna X baten bidez adierazteko eskatzen dizu barriore, hemen, galdetegia betetzeko modua. Gero baita, komentatu behar da, galdetegia entregatzeko modua eta epea. Zelan entregatu behar duten galdetegia edo inkesta hori, eta noiz. Eskertuko genizuke ostirala azaroaren 13 baino lehen erantzutea galderei. Eta erantzun ondoren 6. mailako ordezkariari bidaltzea. Hemen ja esan dugu. Zelan entregatu behar dan, eta noizko. Argitzi dugu. Eta bukatzeko, eskerrak eman behar diegu, eta agurra. Mila esker zure laguntzagatik, agur. Barriro esatu dut, hau adibide bat baino ez da. Beste aukera batzuk badaude. Goazen galdetegiaren galdeetara. Zelakoak izan behar dire, galderak. Horatu galdetegi horretan, galderak eta erantzunak jarri behar direla. Galderen kasuan, galdera gutxi. Ez duzue 15 galderako inkesta bat bete behar. Galdera gitxi. Beharrezkoak direnak soilik. Alden neurrien galdera itxiak eta numerikoak izan daitezela. Galdera itxiak. Galdetegi batean, normalean galdera itxi asko jartzen dira. Eta galdera irekik itxi. Galdera zehatzak eta ulergarriak. Galdera zehatzak izan behar dire. Ti. Ez duzue 3-4 lerroko galdera bat egin behar. Gauza zehatza izan behar da. Inkestatutekoari iritzia emateko aukera eman oso garrantzitsua. Galdera itxi ugari jartzen baditugu, iritzia jartzeko aukera gitxi hau. Hor ondorioz, garrantzitsua da tarteak iztea, beraien uste jartzeko. Horretarako, zergaitik galdetu daiteke adibidez. Galdera baten ondoren, zergaitik, errespetuzko galderak egin. Kontuz galderekin. Ondo idatzita eta errespetuarekin idatzita egon dira. Kontuz. Ideia bakarrik lotutako galderak izan daitezela. Galderak baiezko forman idatzi. Argi, beti baiezkoan. Eta galderak zailkatuta eta ordenatuta aurkeztu. Zenbakiarekin,
ordenean eta polito. Eta gero erantzunak, zelako izan behar dire erantzunak? Normalean, erantzunik gabeko galdera gutxiago jasotzeko, eskaini galderan erantzun posible guztiak. Bai? Erantzun posibleak jarri. Galdera itxiak. Egin. Eta galdera itxietan erantzun baterazinak eskaini. Bai? Hotz, galderan erantzuna multzo bakarren gogotera egonda dira. Bai? Bakoitza beran lakutxarekin eta ondo sailkatuta. Bai? Barri hori, hau adibidea da. Eskerrik asko.